Haiek bezala, herri honen askatasunaren eta mundu justuago baten aldeko borrokan, konprometitu diren guztiak oroitzeko. Baina batez ere, hemen gaude, Euskal Nazio Askapen mugimenduarekiko eta askapen borrokarekiko gure konpromisoan berresteko. Euskal Herri independente, sozialista, feminista eta euskalduna lortu arte borrokan jarraitzeko konpromisoan berresteko. Gaur guk hemen, 48 urte geroago, argi diogu. Atzo borroka, gaur borroka eta bihar borroka. Gora Euskal Herria askatu da! Gora sortu! Gora herria! Gora.